Don't want a lot for Christmas. 1986ko abenduaren 19an, Leire Landa izeneko neskatxa bat jaio zen Irunen. Gabon inguruan jaio zenez, bere gurasoei ilusio berezia egin zien, eta Leireren inguru osoak oso berri berezia igaro zituen urte horretan, pozez eta goxotasunez beteak. Leire oso azkar hasi zen zutik jartzen eta oinez ibiltzen. Bazirudien hanka magikoak zituela. Ibiltzen hasi bezain pronto, Olentzerok futboleko baloi bat oparitu zion. Begira zer oparitu izun Olentzero. Esan zion bere aitak. Bai, baloiarekin nahi duzen txoko guztietan jolastu zaitezke. Esan zion ama. Eta amak esan bezala, txoko eta plaza guztietan baloi erabiltzen hasi zen. Leire, goazen herriko plazara jolastera. Esan oizion Leiren anaiak sarri. Bai, goazen jolastera, egura emango dizut, ikusiko duzu. Erantzun zion Leirek pospozik. Hortik aurrera, auzuen guztietan anai-arreba jolastera ateratzen ziren beraien lagunakin. Eta horrela, pixkanaka, plaza inguruan zebilen jendea txundituta gelditzen hasi zen, Leireran jolasteko abileziarekin. Hala ere, zoritxarrez, 9 urte zituela minbizeri aurre egin behar izan zion. Leire ez zen eskolara joaten, ezin zuen. Garaiko gorro eta zaila izan zen ura. Hori dela eta egunero joaten zitzaien norbait bisitan. Familiaz gain, lagunak ere altzuten guztietan etortzen ziren. I'll be a shelter, I'll be your armor. I hear you whisper underneath your breath. I hear Zer modu zaude Laztana? Galetu zion behin Goxokiramak. Asko sufritzen ari naiz, baina zuen eta lagunen bizitekin hobeto sentitzen naiz. Leirek 2 amets bete nahi zituen ospitaleko leiotik begiratzen zuenean. Minbizia sendatzea eta futbolean jolasten jarraitzea. Ospitaleko telebistan altzuen guztietan futbola jartzeko eskatzen zien gurasoei. Aita, jarri gaurko partida, mesedez. Eskatu zion aitari. Ez alduzu hobea deskantzatzea? Aitak eskatuta zegoen. Ez, futboleko zi nahiko nuke. Berriz Leirek. Ados, baina gero lo egin beharko duzu. in the middle of the hardest fight, it's true. I will rescue you. I hear the whisper underneath your breath. Tratamenduaren ondorioz, hilerari zitzaion Leireri. Hasieran egun gogorrak pasatu zituen. Baina halako batean, Bartzelonako Iban de la Peña jokalari ikusi zuen telebistan, 23 zenbakiarekin haren bizkarrean. Iban Leire bezalakoa zen, buruzoia. Eta hortaz, Leire identifikatuta sentitu zen. Une horretan, poza, indarra eta bizitzeko grina sentitu zituen. Laster aterako zaizu ilea, Leire. Lasai egon. Esan zion lagun batek behin. Orain lasaiago nago. Iban telebistan ikusi nuenetik berriz ere ongi sentitzen hasi naiz neure buruarekin. Ilea ez izatea ez du esan nahi ezin dudanik futbolean jolastu. Hori da, Leire. Hori ikusita gurasoek de la Peñaren bisera oparitu zioten, 23 zenbakiarekin. Bisera hori bere altxorra bihurtu zen betirako.
Oh, I will rescue you. Zorionez, azkenean mimiza gainditu zuen. Zorionak Leire, mimizia gainditzea lortu duzu. Esan zio medikoak pozik. Gogorra izan da, baina orain hobeto sentitzen naiz. Erantzun zion Leirek. Neska indartsua eta borrokalaria zara. Berriz ere medikoak. Zorionak Leire, oso harro gaude zutaz. Esan zion amak emozioz negar egiteko zorian. Eskerrik asko, ama, oso potik dugu. Ama urterekin berriz futbolan hasi zen, eta Oiartzun Kirol Elkartean izena eman zuen. Kaixo, Leire naiz eta zuen taldean izena eman nahiko nuke. Kaixo Leire, noski, ez dago arazorik, baina dokumentua bete behar duzu lehen. Esan zion Oiartzun Kirol Elkarteko arduradunak. Ados, orain beteko dut, gogo handia dut futbolean hasteko. Gurasok eta lagunak oso arro zeuden eta eskolan ere geroz eta popularragoa bihurtzen hasi zen. Leireren talento ikusita, berehala zabaldu zen haren izena lau haizetara eta Oiartzundik Errealera, Atletico Madrilera eta Atletikera jauzi egin zuen. Tartean, Euskal Herriko eta Espainiako selekzioetan ere jokatu zuen. Zegoen tokian egonik ere, gogor egin zuen emakumeen futbolaren alde. Ikusi dugun moduan, Leireren futbol bilbida oso emankorra izan zen. Gainera azkenean, bere txikitako ametsa bete zuen, Bartzelonan jolastea 23 zenbakiarekin, Iban de la Peñas bezala. Leire oso pozik zegoen eta tatuaje bat ere egin zuen hankan, 23 zenbakiarekin. Jesus jaio dela, lasterka etorri da, berri ematera. Zorionak Leire, zure ametsa bete duzu. Bezarkatu zuen aitak. Mila esker aita, eskerrik asko nire lehen baloia oparitzagatik. Ez horregatik maitea, baina bide oso ez bakarrik egin duzu. Gehitu zuen aitak. Hori da, Leire, izugarri posten gara zugatik. Esan zion amak. Dena den, momentu gozoen atzetik gaziak ere iritsi ziren. Izan ere, bere bizitza profesionalean belauneko lotailu gurtzatua 3 aldiz hautsi zuen. Eta hain zuzen, irailaren 23 batean medikoek esan zioten bere belaunak jada ez zirela funtzionalak. Hainbeste maite zuen 23 zenbakia, madarikatua bilakatu zela zirudien. Bakarrik handizkigu, 10 txerri gazte, Saietski eta Solomo, makina bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Esperitzarrez zurenkak jada dira funtzionalak, Leire. Ezingo duzu berriz jokatu futbolan. Esan zion medikoak gordin-gordin. Ze? Ziur zaude horretaz? Pra guztiak egin dituzue? Leireren aita bere honetik atzerata zegoen. Ezin dira zindatu? Ama ere keskatua zegoen. Futbola utziko dut orduan. Leirek bere bizitzako erabakirik gogorrena hartu behar izan zuen. Aiur de tripa hundia. Baina erabaki horrekin batera, Leireren amets gaiztoa hasi zen. Lesioak nahiko ez eta Bartzelonak ere ez zuen batere babestu. Oso bakarrik sentitu zen garai hartan. Tristura eta morroa sentitzen zituen etengabe. Kaixo Leire, zer modu zaude? Galdetu zion aitak egun batean. Egia esan, triste nago. Erantzun zuen Leirek. Lasai egon, hau guztia amaituko da. Goazen zinemara zure penak usatzeko. Ez dut gogo handirik, baina konforme. Handik ate
ateratzean, aitak sorpresa bat eman zion. Hondarribiko taldeak omenaldi bat prestatu zion Leireren beste lagun eta familiarekin batera. Leirek sekulako poza sentitu zuen barruan. Ez zegoen bakarrik, inguruan maite zuen jende mordoa zeukan. Gaur egun, Leirek 34 urte ditu eta zoriontsu bizi da. Gizarte zitzailea da zerretxe batean, eta berak bizitza hain gaizki pasatu ondoren, orain gaizki pasatzen ari direnei laguntzen die. Hori bilakatu da bere bizitzako partidarik garrantzitsuena.